balio edo ezin da. Esan nahi duena badela munduan Euskal Herria izeneko nazio bat. Euskaldunon herria. Euskaraz hitz egiten dugunon herria. Ikurriñak adierazten du zer garen eta zer izan nahi dugun. Mundura irekita dagoen, baina sustraia bertan dituen herri bat. Kanpotik datorrena ere hartzeko prest dagoena. Baina kanpoko inposiziori onartu nahi ez duena. Gauden garaitan nolaz daukate hain ikuspegi pobrea. Lege batekin bidali zuten Euskal Herrira sobrea. Zuen ikurra ez daukazu ezertan eduki gordea. Haren ondoan gurea jarri behar dezute ordea. Biak jarri edo biak kentzea ez dakit zer dan hobea.